Beno, bideo honetan jarratuko dugu Pitagorasen teoremaren aplikazioarekin. Kasu honetan, triangelu aldekide bat edo isosele bat izango dugu. Eta eskatzen digute, kalkulatu 8 zentimetroko aldea duen triangelu aldekide baten azalera eta perimetroa. Lehenengo triangelu aldekidea marraztuko dugu. Hau da, hiru aldeak berdinak. Altuera ere marrazterakoan ikusten dugu nola lortzen dugu triangelu zuzen bat. Altuera alde batekin eta oinarriaren alde erdiarekin. Eta hori gertatzen da aldekide batekin edo isosele batekin. Neurria jartzen ditugu, hiru aldeak 8 zentimetro neurtzen dute, eta beste alde hau izango da oinarriaren erdia, 8 zati 4 zentimetro, eta altuera isa dituko du. Bueno, goratuko du triangelu baten azaleraren formula da oinarria bider altuera zati 2. Orduan gure kasuan izango da oinarria 8 zentimetro bider altuera isa zati 2. Eta isa ez dakigunez kalkulatuko dugu Pitagorasen teoremaren aplikazioarekin. Hor daukagu Pitagorasen teorema, gogoratu, formula hemen daukazu aurreko adibidean bezala. Gure kasuan hipotenusa da 8 zentimetro, a da 8, kateto bat 4 zentimetro eta beste katetoa isa izango da. Orduan, ordezkatzen dugu, 8 berbi, berdin, isa berbi, gehi 4 berbi. 8 hipotenusa berbi, berdin, kateto bat, isa berbi, gehi beste katetoa 4 berbi. Karratuak egiten ditugu, hau da, 8 berbi 74, berdin, isa berbi, gehi 4 berbi, 6. 6, beste aldera pasatuko dugu kenketa egiten, 74 ken 6 berdin, isa berbi. Orain, kenketa egiten dugu, eta lortzen dugu, isa berbi, berdin, 48. Eta karratua beste aldera pasatzen da errokarratua egiten. Hau da, isa izango da, 48aren errokarratua, kalkulagailuarekin egiten dugu eta lortzen dugu 6,93 zentimetro. Gogoratu, biribildu behar ditugula hemen zenbaki martarra, bi zifra martarrekin. Horrekin ja, altuera jakin da, lortu dezakegu nahi duna. Hau da, triangulen azalea izango da, oinarria bider altuera zati 2, hau da, 8 bider 6,93 zati 2, berdin 45,44 zati 2, hau da, 27,72 zentimetro karratu, hau da, azalera. Eta perimetroa, hiru aldeen batura, edo, kasu honetan, perimetroa, hirura aldeak berdina direnez, 3 bider 8, 24 zentimetro. Eta horrela, kalkulatu dugu, triangularen azalera eta perimetroa. Beno, hurrengo adibidea izango da, poligono erregular batekin. Kasu honetan, izango dugu adibidez, kalkulatu apotema 16,2 zentimetrokoa eta erradioa 20 zentimetrokoa dituen pentagono erregular baten azalera eta perimetroa kalkulatu behar dugu. Orduan, lehenengo eta behin, pentagono bat marraztuko dugu. Pentagono erregular bat, hau da, 5 alde dituen poligono bat, 5 alde berdinak. Bai, pentagono marrazten dugu, saizen gara ondo egiten, eta lehenengo eta behin aldearen erdiari isa dituko diogu, bai, aldea ez dakigula, apotema ere marraztuko dugu, gogoratu apotema dela zentrotik alde bakoitzeko erdiko punturaino dagoen distantzia, apotema kasu hau da, 16,2 zentimetro neurtzen du, eta erradioa ere marrazten dugu, eta erradioa da zentrotik erpin batera doan distantzia, 20 zentimetro neurtzen du. Horrela, apotema, erradio eta aldearen erdiraino lortzen dugu triangelu zuzen bat. Bai, gogoratu, poligono erregular baten azalera, formula da perimetroa bider apotema zati 2. Hau da, perimetroa bider 16,2 zati 2. Baina perimetro ez dakigu, eta perimetroa kalkulatzeko alde osoa behar dugu. Eta orduan kalkulatuko du aldearen erdia Pitagorasekin, triangelu zuzen honekin, bai? Triangelu zuzen honekin hipotenusa da 20, kateto bat da 16,2 eta beste kateto da isa. Orduan, hasiko gara Pitagorasarekin. Gogoratu aldea izango da 2x eta perimetroa 5 aldiz aldea, bai? Pitagoras erabiliko du poligoren aldea kalkulatzeko, naiz eta lehenengo kalkulatuko du erdia. Pitagoras hemen daukagu formula, betiko moduan. Gogoratu orduan gure kasuan hipotenusa a da 20, angelu zuzenen kontrako aldea, 20 berbi, berdin, kateto bat isa berbi, gehi beste katetoa 16,2 berbi. Orain karratuak egiten ditugu, 20 berbi 400, berdin, isa berbi, gehi 16,2 berbi, 272,44. Hau positiboa dagoenez, beste aldera pasatzen da kentzen, hau da, 400 ken 272,44 berdin isa berbi, kenketa hau egiten dugu, 400 ken 272,44
lortzen dugu orduan, isa berbi berdin 137,56. Orain karratua beste aldera pasatzen da, zenbaki honen erro karratua kalkulatzen. Hau da, isa izango da 137,56aren erro karratua kalkulagailuarekin eginda, erantzuna da 11,73 zentimetro biribilduta. Hau da, zatitxo hau aldearen erdia. Orduan, hurrengo pasoa izango da, aldea kalkulatzea, aldea izango da, horren bikoitza, 2x, hau da, 2 bider 11,73, hau da, aldea neurtuko 23,46 zentimetro. Eta orduan, perimetro izango da, pentagonoa denez, 5 aldez dituenez, 5 bider aldea, hau da, 5 bider 23,46. Eta hau da, 117,3 zentimetro. Eta orduan, formula honetan ja perimetroa ordezkatu dezakegu eta azalera kalkulatu. Hau da, azalera izango da perimetroa 117,3 bider apotema 6,2 zati 2. Hau da, biderketa hau egiten dugu 1900,26 zati 2. Hau da, 1950,3 zentimetro karratu. Eta hau da, azalera. Beno, eta azkenengo adibidea izango da adibidez zirkuloa eta korda. Adibidez, daukagu. Kalkulatu zentrotik 5,6 zentimetrora 6,6 zentimetro korda bat marraztu diogun zirkunferentziaren perimetro eta zirkularen azalera. Zirkunferentziaren perimetro eta zirkularen azalera eskatzen dugu. Orduan, lehenengo eta behin marraztuko dugu zirkunferentzia eta gero korda. Eta orain esango dugu zer da korda bat. Marrazten dugu zirkunferentzia, bai, eta hurrengo pasoa izango da korda marraztea. Korda da zentrotik pasatzen ez den zuzen hau. Zuzen gorri hau da, deitzen da korda, bai? Erradio marrazten dugu kordaren erpin batetik eta zentroarekin, eta korda eta distantziarekin egiten dugu baita ere perpendikular bat, eta horrela lortzen dugu triangelu zuzen bat. Hemen datuak jarriko ditugu, problemen datuak, bai? Hau da, lehenengo eta behin ez problemak esaten du, korda zentrotik dagoen distantzia 5,6 zentimetro neurtzen duela orduan. Triangelu zuzen honen kateto hau neurtzen du 5,6 zentimetro. Kordatik zentrora dagoen distantzia, hau da 5,6 zentimetro. Kordaren luzera esaten du 20 zentimetroko dela, hau da. Hemendik hona doana 6,6 zentimetro neurtzen du, bai? Hemen jarri dut distantzia, bai? Eta erradioa, hau, zirkularen perimetroa eta azalera beharko duguna, erradioa R dituko dut. Hau da, kalkulatu beharko duguna Pitagorasekin. Eta orduan, triangelu zuzen honetan daukagu erradioa, hau da, kalkulatu behar duguna, kateto hau 5,6 zentimetro, eta beste kateto hau kalkulatu beharko dugu, nola? Ba, kateto hau justu da kordaren erdia, hau da, 6,6 zentimetro zati 2. Ba, orduan, 6,6 zati 2, 3,3 zentimetro. Beste kateto hau neurtzen du 3,3 zentimetro. Bai, orduan, erabiliko dugu Pitagorasen teorema zirkunferentziaren erradioa kalkulatzeko. Bai, hemen daukagu Pitagorasen formula, gogoratu hipotenusa da angelu zuzenaren kontrako aldea, hipotenusa izango da R, kateto bat izango da 3,3 eta beste katetoa 5,6. Orduan, ordezkatuta zer izango da? Hipotenusa berbi, R berbi, berdin, kateto bat 5,6 berbi, gehi beste katetoa 3,3 berbi. Orain karratuak egiten ditugu, R berbi izango da 5,6 berbi 31,56, gehi 3,3 berbi 10,89, batuketa hau egiten dugu, eta lortzen dugu R berbi izango dela 31,56, gehi 10,89, hau da R berbi berdin 42,25. Eta orain karratua beste aldera pasatzen da, R karratua kalkulatzen. Hau da, R izango da 42,25 zenbakiaren aurre karratua. Kalkulagailuarekin eginda, lortzen du erradioa neurtzen dela 6,5 zentimetro. Eta horrekin ja, formulak aplikatuta, lortuko dugu zirkunferentziaren perimetro eta zirkularen azalera. Bai, horrela. Zirkunferentziaren perimetroa. Bueno, gogoratu perimetroa formula. Bi bider pi, bider R. Gogoratu pi zenbaki irrazionala dela, eta guk erabiliko dugu 3,4 Orduan hau izango da, bi bider pi 3,4 bider erradioa 6,5. Kalkulagailuarekin egiten dugu kontu hau, eta ematen du 40,84 zentimetro. Hau da perimetroa. Eta zirkuluaren azalera, formula, goratu behar dugu, azalera da pi bider R berbi. Hau da, pi bider 6,5 berbi. Pi ordez jartzen dugu 3,4, hau da, 3,4 bider
6,5 berbi, 42,25, biderketa hau eginda, lortzen dugu 122,72 zentimetro karratu, eta hau da azalera. Eta horrela bukatu dugu adibide hau. Agur!